Eskarola, txikoria gorria, endibiak, otarraskak, ziapea edo mostaza, tomatea, tipula, lolo gorria, aritzoztoak, xerri tomateak, anana, ogia, arrautz txuringoak, anana purea, gelatina, eta perrexilak iskurra. Bueno, ni mostu bat o? Mostu bat, ni mostu bat. Ni tomatea. Bai. Vale. Ola, dado txikiten, nahi. Hori da, erki, bai, nire kontu. Oso, ondo, bueno, aziran esan dugu kontuak kanpoan ibilitzea la kurrikuluna, eta, bueno, zati bat baire esplikatu zezu. Bueno. Eskola, ze eskoletarik hasi jazea? Este, ni nintzen, este, eskolaren, bueno, eskolaren, eskola asuntuan, egon nintzen, este... Ah, eskola etzan, zan zuzinean jatetxeta junta? Bai, este, ni, este, Donostiko eskola hospitalaria bai. Azteko nintzen. Bai. Eta, bueno, momentu horretan etza hola ondo, eta, gero, ba, bai. Azen nintzen, ba, Donostin, este, alkalde, kasa alkalde, han lan, bai. Joseba, egin. Bai. Eta, arregi zintzen, ba, maz, gutxera berak, gidatu zina, ez? Bai. Hane, azen nintzen, arregi lanen, arekin gero handikan bi urtera joan nintzen, Sevilla da. Este, bai. Peio horretzatekin. Ai, onbiskete. Ez que jakin nahi dut, pepitek ino, pepitik ebeo, nola moztu berdek? Iguala, iguala, berdina. Ah, oso ikan, ez da? Ba, bai. Bale, segi itziten. Arki ba. Unto, lio bisu bat, oi omen. Bueno, ba, leko hietan ondo aprobetxatu bali mazu ikastia. Bai, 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 bai. Dia, este, gogin jute mazia, da... Bai. Euskerik beti ikastizu. Ikasteko asmoak indorela. Bai, bai, Mola ondo utziko dugu. Bai. Hori da. Gara espatula txiki bat. Honekin ondo. Hau. Ba, oso ondo, oso ondo, oso ondo. Bai. Ba. Sustituta tipula, ezta? Bai, sustituta oso. Aki. Poliki, poliki. Bai, bai, bai. Bai. Eta ban gehituko dizu tomatia. Un tomate bat gaiugu. Berat izan sustitu. Eta gero, ba, este... Ez da mustin doa, bertan nimetik. Bertan nimetik. Bai. Eza, langostinoak erditik gane baki berraldia, ogola xin bai, dagoen izala. Bai, bai, bai. Ireki, oza, moztu gabe, ireki, zabaldu bakarrikan. Bai, zabaldu, zabaldu, bai. Zabaldu. Zein testen jaten, eh? Batzutan... Bai, bitan ingabe. Bai. Ogola xin, ez da? Ogola xin, bai, bai. Arti. Gara, bai, zondo. Bara, hau ja listo dugu. Bai. Bai. Hau, este, un platetxo baten... Plater batea bai. Nahizu? Bale. Han reservatuko dugu. Bai. Bateatzen deu. Honeatea. Entxe, jarreta listo. Entxe dugu, hola. Hemen arrezerbatu ingo ditugu, ezta? Gio nahi da platera hundira pasa, eh? Aurkesteko, ontsin nintzi. Eta hau txiko dugu, bai. Ezke, paelan bertan utzi ezko zartagian, bere berotasunekin gehi egiten da. Tobeto da, ateatzea platera, ezta? Bai, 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 Osten lako diego pixka bat. Hori da. Vale? Hori da. Ja, listo. Vale, eta guan ospino lioa. Bai. Entzaladak eukiduko duen berezitasun hori, eta bai. Mangi duzun toke berezi hori, bai, oso, bai, oso, oso, eltzen da. Hori da. Hori da. Olioa, lioa. Beti oliba, oliba bi berta dut dagoen. Bai, bai, zona. Bai. Hago izango saltzeko behar, hori tozteko. Baita, eh? Baita, denbora bihar, eh? Saltzeko denbora hartin behar. Hori hartin behar da, eh? Bai, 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 nik hartzen dut, eh? Bai, bai. Bai, bai. Euskera, guta, asko ez da bota gara, eh? Bai. Bai, zabore ematen diote, egio baitare kolori ere tamainan. Da, ez banegu, nahi bagu este koloria esartzea, zuri beste kolori pixkata bat ditzatzen. Orduan beste ospin klase bat dut dut. Zagardu dena, horri txurinera. Mostaka pixka bat dago digu. Hori da. De Gijon, ez da, koloria minepen, hori da. Ziapea edo mostaza. Bai, ziapea. Hora bota. Pixka bota. Da. Aztu pixka bat dago. Hontan, ziape asko erabiltzen, bai? Lenguan estilekin aztuta, bai. Eta bai, ensaladetan eba, eta... Bai, bolarak izaten dira. Bai, bere zeo, bere bai, punto txiki bai, hori da, bai. Zaten bitxita zen hori ematen. Hori.
Igual, guz gabe oituta, aragileakin zuzenian hola jaten, ez? Hori frantzesak eta gehiago eskatzen duen. Bai, alemanei frantzesak bai, eta gehiago. Baina, guan ospino liotan astuta torrela asko egik ikasten. Bai, bai. Ondo oso oso txuguna ditzen da, hola, eh? Bale, listo. Listo. Bale. Ospino lioa prest. Prest dago, ja. Bale. Damen, amena pasago. Pasanea. Bale. Hola. Hola, ahi. Hemen dezko este etxuak... Bai, koloretako desberdinak. Hori, bai. Hemen bat batuzko hola. Bai. Bai, koloretako urazak, koletxu hori zaten dut zela, ba, danetik anbizka bota. Etxu da bizka bota, bai. Bale, horrela. Klase batekin inezko hori ondo baina, okera neukizko koloretakoak, ba, bixa. Horrela. Baina, txikoria gorria, endibiak, eskarola, kanak, eh? Hola. Lolo rosa, eta gero bestia zean, aritzostoak. Oso ondo. Hori. Horrela bota, bale, bizka bat. Hori da. Tanta bat? Bai, hau. Oh, Iepa, tanta darra. Bueno. Bueno, hori da. Esken ahaztutagoan ja. Hori da, bai. Nahizan ezko mene biten edo, eh? Bai, son. Hori da. Perfecto. Ja, nahaztuta dago. Bai. Vale? Hori da. Zan ahaztu. Bai. Pentsatzen dut, hau ekarri dezula honela, hemen txen tramakulua. Bai, tramakulua, bai, bai, bai. Hori da, zan dut hartzen dian, ez da? Ez zuzuan apixatzen du, eh? Bai. Hori ezan baita pixo ondio eta hobeto. Eta gero akentzera guan, adin biltzen bat zu, oso... Bai. Ego alkaren gainean montu alik eplatetak. Hori da, bai. Hau zuk enkargu eskatu dagoa, hambre, klaro, erazta jutentzia eta bina dina dia. Ba, bai, bai, bai. Baina hor, azpeitiko norbait egin dizu, azpeitiko industrialdean. No, zabak, no, zabak, klaro. Hau zua, karriztia. Hori da. Hor fundizioa eta zea eta burrindia da. Bai, bai, ez tabiltzea azkeneko bolaren ez tabiltzea jondo, baina, bueno, bizatzea eta buelta mangoa. Bai, bai, bai. Beti zauzi izan dia gora berak eta, bueno. Bai, beti, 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 ondia, eh? Onkoruz, azio mengea eta animo, animo. Bai, bai, ja guztien da beste ambiente bat guztien. Hori, bai. Bueno, abera prestago. Bai. Bale? Listo. Otaran eskak zartu barruan. Eskak zartu guztiko barruan. Bai, zuna izan garritu eran da, ni prest. Aindu nahi, lasai. Ez du arrazaz behin ti, eh? Ez, eh? Hora. Hori da. Erki, erki. Tu, ni txarri batu da. Txarri agola bi, txarri, erritika moztuta. Bai. Kolore pixkat emateko, eta zaporea, eta dana. Bizitasun pixkat. Ah, bai, nik ingo, nik ingo. Bale, erritika, nezka? Bai, erritika moztu. Hora, xe. Bai, tomatea bek joko ondi ematen duen, gaur dekora zinu, zela beste batean erabili zen, zeak pintxo morun egiteko, bai. Eta hola. Hola xin? Bai, oso no. Vale. Parrian erretara oso no biltzen da, eh? Baita, eh? Pantxan oso no. Bai. Bai. Bueno, oin, este... Kutxare bat nahi ezu? Bai, kutxare bat nahi ezu. Hoxe. Oso no. Bai. Hola, hota bat dugu, pixka gaientikan. Bai. Otaran xikai, gaientikan. Hoi da. Da, listo. Bueno, vamos a darle menos ahora. Listo, eta hori gorde, ba beste. Ba, beste batetzago, bai. Ondo tarte txiki baten gorde, frigorifikoa eta osgailuan hobeto izan da. Bai. Eta listo. Vale. Ongiretzago, aste aparra botatzeko. Vale, ba aparra. Hori ikusi nahi dugu. Hori da baitaren ensalada honek duen berezitasuna eta ikusteko prest. Muy bien. Vale. Bueno. Hemen hau ostuko zanen ezkio? Ba, ostuta da bai. Hori da bai. Hola. Hori da. Bueno, ez da erreixa askotan etxen aukera behukitzia, baina bueno, gutxien ez gioen zalada bat aurkezten dionean jakin nondik datorren aparra, o nola egiten dan, ez? Bai. Hori da, bai. Oinga, askotan egiten, hau nola egiten ote due, ba, bitu, tramankulo egin egiten da. Orduan, anana konzentratu bota deu, zeakin gelatena oztuakin naztuta, eta oman, ze txuringoakin. Bai, txuringo bat. Hori, txuringo bat nahiko, ez da? Bai, bai, bai. Kantiade, kantiade, kantiade honetxagoa nikoa, eh? Bai, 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 bai. Untxuko dugu. Bale. Hori da. Eta karga zartuta dakazu, ez da? Ez zartu, bale. Ah, zartu inberda. Bai. Eta gozu karga bat. Bai, hori da. Zartu hemen. Inaldi bateako karga batekin nahiko, ez da? Bota dion kantiade ekin ondo, ez da? Bai, bai, bai. Hori da. Eta guan pixatu ez du? Ostea, figa. Artiba. Osa jura. Eta zubi garrigun pausua, guen zer ringo zu? Oin gozu, ananak vale. Este zatitu. Bai, eta azia zizatitzen, bai, manato. Oso.
Listo. Tonei emango dio, sensazioa plantxan inda, ez da? Bai, bai, plantxan inda. Orduan... Euskal, demera asko ez, eh? Zartagia martxan jarriko, eta? Bai, bai, hola bat txukuzketa bat niko da. Hanaikoa. Bai, bai. Errarten du, eh? Oso gozo, bai. Bai, bai. Ja, ja. Gozo gozo ongo da, ez da? Pinta, bai, jo aparatu gau. Bai, aparatu gau, ez da? Bai, bai, bai. Ez du, pegarri kolore pixka hartu bagarri, eh? Bai, bai, zia, zia. Horri hor, ez de frutak eta hola ekin, ez de zur, eitema zu zagarra o... Bai. Zitzuko bat, horrela... Bai. Plantxa puntu da man? Bai. Da, oso goxua gatego. Oso goxua, bai, bai, bai. Bai, batzutan postriak ere inditu, batzutan karamelizatuta, baita zartagian da horrela, eta toke bero horrekin oso oso goxua. Ba, ze ondo geltzen da, eh? Bai, bai, bai. Bai, mangoare, bai, eta... Bai, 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 bai. A ber. Hemen, tenoria. Oso ondo. Esto, Mikel. Zu da zai ikasten jun gauzan unda ben, da... Artu da zai. Eta kolore hartzen. Ez du, la kolore handi fuerte hola hartu behar, eh? Piskal behar. Kolore fuerte eta handi hartzen behar hori da zinale kiskaldu intzaula, eh? Hori, bai, bai, bai. Hemen kiskaldu eta ez da gora. Bizka jetxe nire zua, eh? Ba, mi fuertzu honak ino. Bixia. Bixia, bixia. Entzala dau, batzutan gau aldatzen juten zaz, da? Bai, bai. Beti berri nien azpartitu bat. Ez azpartitu nien. Ba, hala xe. Listo. Listo, listo. Ba. Hala, mostu dugu. Eta zola zati itxeak emez, eh? Hala, zola zati txikitak, eh? Bai. Ba, listo. Hala, beti nik dugu la. Horrela. Akampo galdetikan, barroa ez. Horrela, eso, eso. Vale. Moment, horrela. Zabitu, iru, bestatu. Dala jarri, eh? Bai, dala jarri. Bai, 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 jarri, jarri, jarri. Agustu ba, zu, eh? Agustu ba. Horrela. Eta... Metxipetan. Metxip. Horrela. Horrela, bai. Toxe, goxi zer du, ba? Bez, oie, gero jateko. Ah, bueno, bai, bueno, bai, gero jateko. Ez, gero jateko. Listo, eta man, falta ez dago, aparra, ez da? Aparra, aparra minik, da, listo. Ekarri, bai. Listo, Mikel. Listo, doia. Kampotik amene ben hotza. Ba, oso ondo, eh? Egon gozu barrutik gana, ea. Nola, pardon, a ver. Parra, pixi botako dugu. Ui, ema. Bale? Bai, bai, zizi. Ba, fabuloso, eh? Ego xo. Bai. Ditzen den, eh? Hora da. Ha, listo. Oso ondo, ze bolita, eh? Bai, bai, bai. Lehen da bizeko platera, oso bolita. Gure xiferen azken ukituak ezan eta bere lan atorra daztatzea. Tipula txikitu eta zuestitu. Otarrainskak zuritu eta zabaldu. Tomate zuritua lauki txikitan ebaki eta tipularik gehitu. Tomatea eta tipula ontzi zaldatu, ziapea ipini eta ospinolioaz nahaztu. Uraza desberdinak ospinolioaz gozatu. Anana purea, gelatina biguna eta arrautza txuringoak sifoian sartu eta osgailura eraman. Anana zatia zartagian oliotan gorritu. Osagai guztiak platereratu eta anana aparraz apaindu.